got a looks that books take pages to tell. He's got a face to make you fall on your knees. Eta ze moduzko giroa ikuste zu hemen? Ondo ambiente ona, bai. Ume asko etorri dira? Bueno, normal. Normalean asko gehiago etortzen dira, baina, bueno. Eta ze joku dazkazu hemen? Ze joku? Hau, intxable hau, gaztelu hau, eta gero beste plazan beste gauza batzuk. Beste gaztelu batzuk. Eta ze edadetako umeak etortzen dira? 3 urtetatik 15, 14, horrela. Eta noiz arte zaudet hemen? Orain ordu bat eta erriteraino, eta arratsaldean 3 erritatik 5 erriteraino. Eta lehenengo aldia da etortzen zatela, edo beste urtetan etorri zatela? Lehenengo urtea, beste nire konpaineroa etorri zen, urte pasada hori. Like a baby, you're a stubborn child. What's the matter? I was looking for an axe to grind. What's the matter while you're wondering what the hell to do? Eta nola ikusi duzu, zenbat ume dituzu? Bat. Eta nola ikusi duzu? Ume oso pozi dabil, oso guztua dabil. Hor saltoka ibilia, hemen bai. Bero, piskatik eula hoxe. Bueno, euria baino beto ez da? Oi bai. Eta umeak asko insistitu izu hona atortzeko edo? Bai. Baina noloa genikin 11 ditan hasi behartzula, lehen pixka plazan ibiliga eta baina hone etorria bai. Gogo asko zuken etortzeko. Gero komerik juteko, ez da? Geotxea juteko berriz komerik izango itxeu. Baina berriz etorriko geha beste voltatxo bat ingo deu eta... Eta ze jokuetan ibili da, ze joku daude? Ibili hemen, zer da, arra un gusano, ez? Hemen bai ibilia hor, toboganetan da saltoka. Dauden hoi. Zenbat urte ditu umeak? 6. Bueno, orduan edade perfektoa denetan. Ibiltzeko bai.